Daudia, amazunen burua Jeff Bezos izeneko da. Bera da munduko ala erribigazen aberatxo da, oko etiko aberatxo horrek, ba, bala, jastapenetik zitu soportatzen sindikatuak. We don't believe that we need a union to be an intermediary between us and our employees. Eta eskubideak tango pilatzeko, ba hori, bidea erretxago zaio sindikaturik ez bada, hori normal, sindikatzeko jentzat dira, hor, eta beraz berak egiz nahi. The people united will never be defeated.